Gaur hemen aurkeztu nahi duguna edo deialdi honekin nahi genuna izan da, erabaki eta neurri gure ustez garrantzitsu batzuk hartzera goaz eta hoien berri jakinaraztea. Neurri hauek lotua daude udal gobernu honek daraman etxebizitza politikarekin eta argi dugulako etxebizitza eskubidea bermatzea ezinbestekoa dela bizitza duin bat bermatzeko. Eta gaur-gaurkoz, badakigu egoera horretatik oso urrun gaudela. Horrekin, garbi dugu ere, argi dago, hainbat lezoarrek behintzat, arazo handia dituztela beraien bizi proiektu aurrera eramateko etxe bizitza ez dutelako, eskuratzeko arazoak dituztelako. Badakigu hau ez dela, jakinela hau ez dela lezoko arazo bat bakarrik, hau arazo orokorra dela, eta horri erantzuteko gure ustez behar-beharrezkoa da botere publikoek merkatuan esku hartzea. Eta horrela, merkatua erregulatzeko neurri zehatzak eta hartzea. Horretan, udalok dugun eskumenak mugatuak dira, baliabide mugatua ditugu, baina udal talde honek argi du baliabide horiek erabili nahi ditugula modu ahalik eta eraginkorrenean. Eta horretarako hemen deitu zaituztegu, aurkeztu nahi dugulako hurrengo 3 urteetan udalak etxebizitza politika izango duen, etxebizitza politika gidatuko duen ekintza plan bat. Ekintza plan hau gainera ezinbestekoa dugu, eman nahi dugun beste urratsa emateko, dela lezo tentsio handiko bizitoki eremu izendatzea. Hori ere nahi dugulako, horrela, izendapen horrekin udalak izango ditulako eskumen gehiago bere etxebizitza politika hobetzeko. Ekintza plan hau garatzeko garaian ere diagnostiko bat ere egin genuen, eta hor hainbat datu ere ikusi genituen, eta datu batzukola aipatu nahiko genituzke. Hor adibidez, etxebideen inskribatuak daude 524 eskaera, Lezoko udalerrian etxebizitza bat edukitzeko eskaerak. Eta horietatik erdia baino gehiago dira alokairura bideratua gainera. Eta 524 eskaera horietatik erdia gutxi gorabehera dira Lezoko herritarrek egindako eskaerak. Beraz, argi dagoena da, udalak behar horri edo erantzun bat eman behar diola. Gaur aurkezten dugun etxebizitza plan honek norabide eta helburu zehatzak ditu. Lezoko herritarren etxebizitza premiak asebetetzeko, udal etxebizitza politika garatzeko neurriak proposatu, adostu eta egikaritzea, biztanleek etxebizitza duin eta egoki bat izateko, baina hori arrazoizko prezio batekin. Eta arrazoizko prezioa diogunean, esan nahi du, bizikidetza unitateko dirusarreraren 130% gehienez bideratzea helburu horretara. Eta bide batez, herritarren bizi baldintzak zaindu, eta udalerriaren kohesio soziala hobetu nahi da interbentzio ezberdinen bitartez. Lehenengo ekintza nagusien artean egongo litzateke babes publikoko etxebizitza parkea handitzea, izan ere prezioan eragin nahi badugu beharrezkoa izango da eskaintzan eragitea. Eta hortan, babes publikoko etxebizitzan parkea handitzeko helburua izango dugu aurrerantzean. Horretarako promozioak jada aurrek ikusi dira batzuek, Olatzar eremuan adibidez 33 etxebizitza babes ofizialekoak eta 24 etxebizitza tasatuak egin dira jada, edo eraikitzen ari dira, baina horien zozketa burutu da. 33 etxebizitzako promozio bat ere aurre ikusten da, baina ez dakigu oso ongi, edo ez dakigu seguru zein motatako etxebizitzak izango diren. Horiek Eusko Jaurlaritzarekin bilera batean edo adostu nahi ditugu. Hori da, bai. Gero badago Izasti eremuan ere, 16 etxebizitza egiteko xehetasun azterketak edo azterlanak egiten ari dira, eta Aralar kalean, aspalditik geldi dagoen eremu horretan, 52 etxebizitza eraikitzeko prozesua ere martxan dago, baina hori Eusko Jaurlaritzaren esku. Bigarren ekintza modura, hutsik dauden etxebizitzak merkaturatzea izango litzateke. Hau ere, lan ardatz nagusietako bat.
Horretarako zerga ordenantzan eragin dugu, eta iaz onartu ziren zerga ordenantzak bide horretan joan ziren. Helburua hain zuzen hori zen, etxe hutsak alokairu merkatura prezio eskuragarrietan bideratzea, eta etxe hutsak izatea ekiditea edo eragoztea. Horretarako hain zuzen, ondasun higiezinan zergaren kuotaren 50%ko obaria aplikatuko zaie, Eusko Jaurlaritzaren bizigune programan parte hartzen duten etxeei. Eta programa horren helburua hori da. Hutsik dauden pisuak alokairu babestuaren arrazoizko prezioan merkatura jartzea. Horrekin batera, eta zerga horri berari eragiten diona, da 100% errekargoa aplikatzea. Horrekin, hain zuzen bilatu nahi dena da, etxe hutsak ez egotea, eta horiek merkatura bideratzea. Identifikatu ditugu azken asteetan 115 etxe huts daudela Lezon, eta horien jabeei bidali diegu da jakinarazpena, jakin dezaten zein egoeratan dauden eta errekargoa aplikatuko zaiela. Horrekin bilatu nahi da hain zuzen identifikatzeaz gain, etxe huts horiek identifikatzeaz gain, merkaturatzeko aukerak lantzea. Eta aukera horien artean, edo aukera horiei oztopo eragiten dien faktoretako bat izan daiteke etxe bizitzen bergaitze beharra, ez? Eta horretarako dauden zailtasunak. Horri erantzuteko edo horri konponbidea emateko edo bergaitze horiek sustatzeko, aztertuko da diru laguntza lerro berriak edo espezifikoak aplikatu ditzazkegun, edo zerga neurri bereziak, hori aztertzeko plan gera. 100% errekargoa esan dut, hori da iazko zerga ordenantzetan jaso genuna, baina legeak aurre ikusten du edo uzten du 150% errekargoa aplikatzea. Eta hori beste herrietan egiten da, eta hori ere aztertuko dugu, eta inkluso badago aukera errekargo horrekin bateragarria den kanona aplikatzea. Eta hori beste herri batean ere aplikatu da. Hirugarren ekintza gixara edo ekartzen duguna da, zailtasunak dituzten kolektiboei laguntzea. Izan ere, badakigu herriko biztanle guztiek ez dituztela aukera berdinak etxe bizitza eskuratzeko orduan. Eta zailtasun bereziak izan ditzakete gazteek eta egoera zaurgarrian dauden herritarrek. Bazterkeria arriskoan daudenek, hain zuzen. Horiek, hortaz, neurri espezifikoak beharko dituzte. Gazteen kasuan, bai Mikelek aurretik aipatu duen diagnosi horretan edo identifikatu ahal izan ditugu, 36 urtetik beherako pertsonen artean 114 eskaera daudela etxebiden. Eta bestalde, eta beste datu bat da, udalerria utzi duten pertsonen artean 25,5 20 eta 34 urte artean urtekoa dela aldegia gaztia. Eta hortaz, udalerria edo Lezo utzi duten nen artean, erena baino gehiago gazteak izan dira. Horrek eskatzen digu honi erantzutea, ez? Eta joera hauei aurre egitea. Horretarako, Eusko Jaurlaritzak martxan baditu gazteen emantzipazioa diruz laguntzen duten programak. Gaztelagun eta emantzipa. Eta 36 lezoarrek bakarrik egin dute eskaera programa hauetan parte hartzeko. Hortaz, iruditzen zaigu, segurazki badagola horren jakiteko beharra edo, ez? Edo jakitera emateko beharra. Eta, hori izango da ekintzetako bat. Bestalde, bazterkeria arriskoan dauden herritarrak. Hauen etxe bizitza egoerari erantzuteko badaude laguntza lerro desberdinak. Batetik udalak berak eskaintzen duena, gizarte larrialdietarako laguntzetan alokairura bideratutako laguntza espezifikoak, eta gaur-gaurkoz 26 etxe bizitzatara iristen direnak. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak ere bideratzen ditu etxe bizitzaren zako prestazio ekonomikoak, eta hor badira onuradun izan daitezkeenak dezente, eta agian honek ere mereziko du zabalkundea egitea eta honen berri ematea. Geroz eta edo ahalik eta jende gehien iriz dadin prestazio hauetara.
Eta azkenik, egoerarik larrienetan dauden herritarrei laguntzeko asmoz edo, aipatu ditugun 33 etxebizitza babestuko promozioan, etxebizitza bat eskuratzea aurre ikusten du udalak, egoera hauetan etxebizitza eskubidea bermatzeko helburuarekin. Eta nire aldetik laugarrena izango da erabilera turistikoko etxebizitzak arautzea eta kontrolatzea. Izan ere badakigu etxebizitzaren arazoaren faktoretako bat badela etxebizitza turistikoaren gaia. Egia da lezon ez ditugula etxebizitza turistiko gehiegi, edo behintzat ez aitortuak. Eta iritsi baino lehen, bakigulako Donostialdetik nahiko gertu kokatuta gaudela, eta arazo hau iritsi baino lehen aurre hartu nahi diogu. Horretarako, hausnarketa bat burutuko dugu, eta hartu beharreko neurriak edo erregulazioa aztertzen hasiko gara. Hasieran aipatu dugun bezala, etxebizitza eskubidea izateko berbatzeko arazo hori edo irtenbideak emateko edo soluzioak emateko udalak dituen eskumenak eta baliabideak mugatuak dira. Eta horregatik uste dugu garrantzitsua dela udalak egiten duenaz gain beste gainerako administrazioekin erakundeekin edo koordinatzea, guztio ditugun baliabideak norabide berean jartzeko ahalik eta eraginkorrenak izan gaitezen. Eta bide horretan bi eskala bezala edo bereizten ditugu, izango litzake eskualdeko eskala edo, eta zentzu horretan proposatzen duguna edo egin nahiko genukena da eskualde mailan etxe bizitza bulego integral bat lantzen edo hori lantzen hasiko ginateke, saiatuko ginateke, iruditzen zaigulako bulego honek etorkizunean etorri dezken erronkei modu integral batean erantzuteko tresna eraginkor bat izan daitekeela. Eta bigarren eskala izango litzake edo Eusko Jaurlaritzarekin edo Eusko Jaurlaritzak jada martxan dituen programen eta laguntzen berri herritarren artean ahalik eta modu zabalenean egiteko eta eraginkorrena izan dadin, berekin hitzarmen bat sinatzekotan gea edo hori da behintzat asmoa. Eta hori da planari dagokionean, eta esandakoa orain gure asmoa bada gobernu talde honek martxoko osoko bilkurara eramango du lezo tentsio handiko bizitegi eremu izendatzeko eskaera Eusko Jaurlaritzara bidaltzeko mozioa edo gaia puntua, eta espero dugu behin izendapen horrekin lezoko udalak eskumen gehiago izango lituzke neurri gehiago edo neurri zehatzagoak hartzeko, ala nola alokairuko prezioa mugatzeko edo neurriak hartzeko aukera izango genukelarik. Gure ustez argi dugu etxe bizitza duin bat izatea eskubidea dela, ezin dela espekulazioaren esku utzi, eta horretarako badakigu ere hori ezin dela egun batetik bestera konpondu, arazo hori ezin dela egun batetik bestera soluzio eman, baina horretarako argi dugu jauzi berriak eman behar direla eta politika ausartak eta eraginkorrak beharrezkoak ditugula. Eta bukatzeko, esan hori, gure legintzaldi markation bezala elkar zainduz, lezo jasangarriago bat eta bizigarriago bat ere egin nahi dugula.